pentagrama eta sol klabea. Musika pentagraman idazten dugu. Pentagrama hitzak 5 marra esan nahi du. Penta 5 da, eta grama marra edo lerroa. Pentagrama bat marraztuko dugu. 1, 2, 3, 4 eta 5 marra. Pentagramaren marrak edo lerroak behetik gora zenbatzen dira. Lehenengo lerroa, 2. lerroa, 3. lerroa, 4. lerroa eta 5. lerroa. Pentagramaren lerroen artean tarteak daude. 4 tarte daude, eta behetik gora zenbatzen dira ere. Lehenengo tartea, 2. tartea, 3. tartea eta 4. tartea. Pentagramaren hasieran klabea kokatuko dugu. Guk sol klabea ikasiko dugu. Hau da sol klabea. Sol klabea 2. lerroan marraztu behar dugu. Horrela. Sol klabeak sol nota pentagraman non dagoen esaten digu. Sol klabeari kasu egiten badiogu, zein lerro edo tartetan jarriko zenuke sol nota? 2. lerroaren gainean. Asmatu duzu? Gaurkoz amaitu dugu. Bideoan irakurri duzuna ikasi eta hurrengo gaian pentagramako noten izenak ikasteko prest egongo zara. Hurrengo arte!